1975an sortu zen Gureak, atzegiko guraso talde baten kezkari erantzunez. Izan be, euren seme-alaben lanerako eskubideak bermatu gura zituzten, eskola etapa amaituta. Ordutik 50 urte pasadia, eta hainbat planta ditu Gureakek, bestiak beste Debagoienian, Arrasaten eta Bergaran, eta horietako bi ezagutzera etorri gara. Lehenengo geldialdia Arrasateko lantegisa eta pertsonal arloko bideratzailearekin berba egingo dugu, hemengo xehetasunak ezagutzeko. Kepa Ginagalde, egunon. Egunon. Bueno, zer egiten duzu hemen Arrasaten? Konta idazu. Hemen, automozioa dediketan gare, eta itxen dugu kotxien, fokuendako kabliak, gero itxen dugu argi kontadoriak, eta gero itxen dugu, bozina eta airbagendako, pieza txiki bat. Lagunek egiten duzu lan hemen? Hemen gaur egun 180 bat egongo gare. Eta dagotzue pertsonak ezgaituak? Ezgaitasun fisikoak, ezgaitasun adimen ezgaitasun daukon jertia eta gaixotasun mentala. Egisa esan da gaur egun gero eta gaixotasun mental gehiago sartu dela, ze, lehen, hasiera baten, adimen ezgaitasun azaukin jentia etortezan gehiago, baina gaur egun aldatu gin apur bat, dinamikia eta gaixotasun mental gehiago ikusten gabitz. Gizartearen isla da hori, ez? Oro arbe, buru gaixotasunak eta askoz gehiago dira egunerokotasunean. Zer emuten dau? Eureri, zagin dut, bizitzi emuten doztela hemen lan itxiak, baina zueiri, eurekin lan egiten duzuen horreiri? Niri biziposa. Ni beti zaten dut eta beti kuadrillan, familixan, eta hemen bela nien bai, zaten dugu ni posik etortzen az lanera. Posik eta goixetan etorri eta baten besarkadia, beti baten gare hemen, refortza eta modu urtetzen zare. Etortzen zare, egun txarra daukotzu eta euren besarkada batekin, eguna alegretan da bai. 50 urte bete ditu Gureakek, horregatik etorri gara ona, baina ze importantia dan ez? Honedanak erakusten dau alako proiektuek bere biziko garrantziako ja. Bai, azkenien, gaur egun ondion bez horitxerrez, merkatu arruntien sartzeko eurak daukie bastante zailtasun, ez? Orduan oso importantia da olako enpresak egotia, ezta? Eurak etortzeko, lanitzeko, autonomia lantzeko, rutina bat eukitzeko, eta ondako da importantia, eta eurendako bai. Orduen, eta hortaz aparte bai, hemen erlazio hau itxen die, askok lagunak itxen daue, eta gero ja, hemen itxen dauien erlazio horrek, kanpora, euren egunerokotasuna isladatzen da, ze, askok kuadrilla itxen daue eta lagun multzua, ez? Bai, eta euren presentzia gero erdigunean importantia da, ez? Noski baiet. Eurepe hemen urtengo dia, babestuago, indartsuago, ahalduntzeko modu bat bada eurentzako. Noski baiet. Itxen dauen gauzak hemen azkenien gero egunerokotasuna era ondo etortzen jakoi, ez? Orduen, itxen dauen gauza ezberdinak hemen, gero, esparru askotan laguntzen dutzie, aurre itxen, bizitzen, ez? Segi, eurekin, gozatzen eta lan iten. Hori da. Eskerrik asko, Kepa. Zuei. Alaitz Iturbe da, Arrasateko tailerreko langileetako bat. Alaitz, egunon. Egunon. Hemen atzian dauzure lanpostua. Zer da hemen egunero egiten duzun hori? Ointzen gau, katea ditzen da, zerrea, eta itxen gauen pesta balio dau, argia regulatzeko. Aha, oso ondo? Kotxeko argia regulatzeko. Kotxeko piezia da ordua. Zema denpora da roia Alaitz hemen Gureaken lanian? 5 urtero. Datorren nien 6 ingoz. Eta gustora? Bai. Zer muten dutzu lan honek zuri?
Ba, lanera etortzia, lanaz aparte entretenintza egotia, eguna zelabaiz okupauta pasatzia, gero jentiekin egotia eta lagunekin da, bai. Eta gero hemendik kanpora ibiltzen zai. Bai. Ba, igual amak zebaitzitela bihatzen bai, ba, ere kabak edo lagunekin, eta gero eskularekitela batena, eta bueno. Azte muntape, egun baten, mutiakin, da bueno. Alaitzen dakorron importantia da lanera etortzea. Bai. Eta hemen gauzak pila bat ikastia, ezta? Bai. Bueno, lagako zaitugu lanean jarraitzen eskerrik asko, Alaitz. Bai. Eta Arrasatetik etorri gara Bergarara. Bergarako CPE plantara eta gurekin daku pertsonen bideratzailea, Nerea González. Egunon, Nerea. Aixo. Zer egiten duzue hemen? Bueno, hemen Bergaran CPE siglak zer esan nahi duen, da mozketa edo korte, pelado eta engazte, bale? Hemen azkenean egiten duguna da beste gureakeko tailerrentzako kableen hornikuntza edo produkzioa, bai. Hemendik sortzen duen kablia, gero tailerretara dijuaz, bertan montajiak eta eiteko. Orduan da hasiera gune bat, ez? Hori da, bai. Azkenien hemen hasten da dana, bai, guk egiten duguna da bobina batetik, datorren kablia, bai moztu, bai neurtu, hori pixkat makinetan eta programatu, eta gero terminal edo konektorietan sartzen den, klip hori nolabait jarri kable horrei. Orduan, horregatik, korte, pelado eta engazte. Eta gero horiek erabiltzen dituzte, lehen Arrasaten ikusi ditugun leku askotan, postu askotan. Hori da, gero lineatara dijuaz, eta bertan ja montajia egiten daue. Zeman lagunek egiten daue lan hemen? Hemen, gaur egun, 105 langile ditu, eta bi pertsona eteteko. Orduan, asmoa da, urte bukaera 105ekin iztia edo amaitzea hortik. Ze perfileko jentia lan egiten dago hemen, Nerea? Danetik dauzkeu, baina egisa da gehien daukagun perfila edo eskaitzasun mota, diela bai gaixotasun mentalak eta bai fizikuak. Orduan, mix bat. Zatik dira importantiak olako proiektuak gureak 50 urte bete ditu, osasuntxu dauela erakusten dozue, importantiak dira, ez da? Oso, azkenien gure motoria dira, eta eurengatik hemen, azkenien gure bai misio eta bizioa hortan zentratzen da, eta hortarako gatoz, ni neu behintzat hortarako jaikitzen asegunero, bai pertsonei aukera hori emuteko, euren bizikalidadia nolabait be hobetzeko, eta lan munduan nola ez aukera bat emoteko eta aukitzeko eurak be bai. Pertsonalki zen muten dutzu lan honek, Nerea? Niri pilo bat aberastu dozta. Bai pertsonalki eta bai profesionalki, ez? Daukoguna baloratzia eta konstiente izatia baita, pertsona bakoitza daukan motxila eta nola aurre egin, ez? Erresilientzia hori nola baita erakutzi hostie eta superespertuta alde horretatik eta superarro gainera daukegun pertsonatik. Hartu eta emun, ez da? Guztiz. Nik bai alegintzen naiz, pertsonak entzuten, akonpainamentu hori emuten, baina eurak ben eri be asko laguntzen doztie, asko ikasi dut euren gandik eta eurekin, baitza, eta hori ez dutzu emoten edonon. Edo zein lanek ez behintzat? Ez, eta gureak dauko beti berrixa azten den norbaitxik beti berdina esaten dut, eta gureak dauko algo engantxa bitxe dutzula, eta hori die pertsonak. Eta, superarro olako enpresa baten lan eitea gatik. Bazain du, zesta xamurra, eskerrik asko, Nerea.